realtzale amorratua, irakurle amorratua, eta gaur hemen ditugun hiru artisten miresle amorratua ere. Tarte da gero galderak egiteko, gonbidatuta zaudete, animatu, eta animatzen zaituztet ere, oraindik kornerren aurretik ditugun jarduera hoietara joateko. Bilar Realaren partidua dugu, bultzatu inbar dugu, jardunaldi polita prestatu dugu Antzokizarrean, monologo batzuk lehenengo, Toxak handiaren inguruan saio bat, elkarrizketa bat egingo dio Ander Izagirrek, eta ondoren 9:00 Realaren partidua ikusiko dugu, eta ea denok nahi dugun bezala. Eta ala ezpada ere, oso ondo pasako dugu baita ere. Txalo bat eskatzen dizuet, hirurentzat, laurentzat. Azteko mila eskatik, eta bueno, planteatu dugu esan duen bezala goitu zuen, eta pentsatu genuen denon arten, hitzaurre txiki batekin non norbera kokatuko dan futbolaren inguruan, o futbol zelai hortan nahi duen posizioan. Hortziko zaigu, itzazutzako. Hasierako etatik abiatu nahi nuke. Futbola zergatik, niretzat oso jolas naturala delako. Nire kasuan jolasik naturalena. Enuke esango denen kasuan, baina ni Zarauztarra naiz, Trinidade kalean jaioa, beraz, hondartzatik 100 metrora, eta ume-umetatik hondartza gure jolasleku zen, eta hondartzan jolasik naturalena segurazki futbola. Interesgarria da, konturatzea nola azken 30 urteetan aldatu egin den. Orain jolasleku itxasua da, eta hondartza egon tokila. Eta gure gazte denboran eta jolasleku hondartza zen, eta itxasuan, murkilen bat edo zanbullaren bat egiten zen, baina gutxi. Orduan oso naturala zitzaidan umetatik hondartzara joan eta futbolean aritzea. Futbola da, konturatzen baldin bazarete, edo garai hartan behintzat, gauzari gutxien behar zuen kirola, baloi bat eta 4 jertserekin aski zen, 4 poste egiteko eta lurrean 4 raia hankapuntakin egiteko baloi bat eta 4 jertse aski ziren, etzen behar saskirik, area marrazturik eskubaloian bezala, etzen behar karrerako bizikletarik, etzen behar oinetako berezirik ere hondartzan natural futbolean aritzeko. Eta hortan ohitu ginen gu. Egia esan reglamentuzko baloia zen hitz bat ikaragarri potoloa guretzat. Baloiak bat ziren, baina reglamentuzkoak oso gutxik izaten zituzten. Eta, 82ko mundialean sozializatu zen arte larruzko baloia, guk ez genuen larruzko baloia izan, oso gutxik ez bazen, ez da. Orduan, niretzat jolasleku naturala hori zen, hondartza, eta gainera ikastolako umea naiz, garai hartako ikastolakoa. Horrez esan nahi du, eraikinik ez geneukala. Ez geneukala frontoirik, ez geneukala porteriarik, ez geneukala, gogoa eta kideak beste gauzarik, ez da. Eta orduan, gogoa eta kideak eta 4 jertsekin, eta baloi bat reglamentuzko espaldin bada ere. Eukiezkeo, futbolean jokatzen genuen. Eta nire bizipenak alde hortatik datoz. Etxetik ere jaso dut futbol zaletasuna. Aita ere futbolean ibilitakoa zen, beti kontatzen zigun playeroetan beak jokatu zuela, Donostiako selekzio baten kontra jokatu zutela behin Zarauzko selekziokoek, Elias Kerejetaren kontra jokatu zuela, holako gauzak etxean entzuten genituen, eta Sukalde zaharreko irrati zaharrean, nire lehenengotako oroitzapena da, nik uste dut Real Sociedad Elche kopako partidu bat. Segurasko galdu egingo genuen, naiz gogoratzen. Horrez gain, ez hori bakarrik, horrez gain ikastolako ikasle ginela, gure irakasleek ere futbolean jokatzen zuten igandeetan playeroetan.
Eta hortik bada argazki bat, gure lau irakasle daudena futbol talde batean, eta lauak ere sormenean eta literaturan maila handia erakutsi dutenak. Argazki berean daude Imanol Urbieta, Andu Lertxundi, Juan Martin Elespuru eta Jose Antonio Ormazabal. Eta gure irakasleak ekipo berean jokatzen zutenak. Ekipoaren izena Moketas Linata Soro. Badakit ez dela oso glamurosua, baina, bueno, Ego Amerikar idazle bat, relato labur batean, olako zerbait jarriko balu, esango genuke sekulako irudimena duela. Orduan, bueno, nire futbolarekiko autua, hoize esan nahi nuke, naturala dela, jolasik errexena hori zela, hondartza bertan eukita. Gero ia, batxilergoan, Antonianon ikasten hasi ginenean ere, han geneukan kanpo de deportes bat, baina piper egiten genuenean bi aukera zeuden. Herria txikia zen artean eta jendeak ezagutu egiten zintuan kalean. Orduan, piper egin ezkero zeon aukera Elizara joan eta atzeko bankutan musean jokatzeko, edo hondartzara joan eta bibin kontra futbolean aritzeko. Eta, bueno, batzutan bat eta bestetan beste egiten duen, baina egia da, korrika ere desente entrenatzen ginela, Zarauzko hondartzan bibin kontra. Asteazken goiz bateko 10etan, baloiek ies egiten bau urrutira joan behar dalako bila. Orduan, bueno, nire bizipenak hasierako behintzat horiek dira. Bueno, pasako jau baloia Bernardai. Eta mikrofona ez zuri nik uste dut zutazta izela. Bai. Arratsaldeon baita ere, nire aldetik, eskerrik asko. Nik gaur hemen esan behar dudanari izenburu bat jarri behar baniot, jarri diot, eta hori da buruak ez ditu onartzen bihotzaren arrazoiak, eta gainera batzutan tonto deitzen dio. Gainera bihotzak, eta bihotza esaten dudan bezala, esango nuke bizkarrezurra edo nervio sistema, nahi duzuena, alegila bakizuen negarra, poza eta farra eta sentimentu guzti horien euskarrian gorputzaren atala baldin bada bihotza, bihotza esango dut, ez? Bihotzaren zat alde hori, farra, poza, noski futbolari ez ditasunez begiratu behar, ze jagina bizitza ez da utxian gertatzen, bizitzan, bizigen bitartean gauzak egiten ditugu, eta noski, umetan edo nerabezan zu, futbolarekin lotutako gauzak egin baldin badituzu, ezinbestean gauza horiek gero zuri bizitzan importantiak zaizkitzu. Esango dut, denok, ne adinekuak edo igual gaztexuak bai, ezagutuko dutelako, garai hartan, txokolate gutxi izatezan, eta zan txokolatia zahor etxekoa zen. Gero jakin genuen oinati aldekoa zela, zahor. Eta zakit badakizuen zahor txokolatiak ekartzen zuten beti, tableta bakoitzak ekartzen zuen zilarraren, zilar paperare izugarri estimatu bazan, zilar paperaren azpilan ekartzen zuen jokalari baten erretratua, argazkia, eta arekin egite zen duen albuna. Zuk ezagutu zuri? Zuk? Ez akordatzen. Gaztiak. Holaxe esan, orduan, noski, horren inguruan, gainera orduan, errepikatzen dut, horrek badu begarantzia, gauza gutxio zeon. Eta orduan, algunak garrantzia handia zuen, eta bilduma hori egitea garrantzia handia zuen, eta hemen hon ezkero, eta naiz eta nien naizen Real Sociedad zale, pixka koipe, pixka temateko. Talde honi esan beharra daukat, denen artean, orduan zien ekipo talde guztien artean, eta jokalari guztien artean, bat zala, oso zaila. Ezin zan ua lortu eta behalditako txokolate pila erosi barra zion. Ua lortu arte, eta hori izan, eta gero zautu eginean, ua zan Elizondo. Elizondo, garai hartan Real Sociedadeko defensa izan dakoa. Gero Mikel Laboaren, Andoni, hori. Koinatu izan dakoa, eta hori da, ez? Alde horretatik, ezinbestean, ez ditasunez begiratzen diot futbolari eta orduko esperientziari. Ez dut esan, nahi danak onak izan zirenik eta gozuak. Ze
beti, hori da bizitzan dana bezala, dena nahastun dihoa, esate baterako, orduan, bazan alako krudelkeri bat, eta hori izan onenak jartze ziela plazaren alde batian, eta beste guztiokan hilera batzuk egiten, eta aukeratzen joaten zirela, ez? Aurren aukeratzen zituztenak oso pozik. Azken aukeratua izate gineanok oso bezatzekin. Orduan, esan nahi dut, hori dena nahastun joan zala, ez? Gero, baita ere esan beharra daukat, eta baita ere jende asko gulertuko du, ze gertatzea kirolakin da batez ere iraganari begiratzen diona. Gertatzen da nik, txolakeri bada, baina deitzen jot ping-pong sindromea. Ping-pong sindromea, hemen, seguru askok izan dutela, inoa begiratu berri ez daukat, nik eukidet. Da, 20 urterekin esaten duzu ni kolegioan ping-pongean on xamarra nintzen. 10 urte geroago, ja esaten duzu ona zinela. Ja, 40ekin esaten duzu oso ona ninoa. Ja, 60 esaten duzu Gipuzkoan, egon zala txapelketa bat ping-pong da Antartian ibili zinela, ez? Bueno, horreketekan askotan esaten dut, 100 urte bizitzekoa baldin naiz, orduan lekuko gutxi eukiko izkinat. Eta orduan ja esango dut, olimpiadetan joan nintzen, eta txinatar batek, noski, irabazi zidala, eta hola. Horrekin esan nahi dut, ze gertatzen da, denok antzematen dugu, lagun arteko afaritan, biltzegean ean da, benetan ematen dugu, gaudela, izar batzuk izan, gure gazte gara, jan ping-pongean, pelotan, edo dana dela, bai? Bueno, bakarrik esan nahi dut baita ere, horrekin, bihotzaren kontu egin bukatzeko, esan nahi dut, niretzako asteazuko naizen aldez, futbola ia etzala. Etzan ia futbolik guretzako. Guretzako zan pilota, eta gu pilotan ibiltze ginean, eta etzan besteik. Eta futbola bai bazala eta batzu jokatzen zutela, baina etzan gure kirola. Futbola izan zen gero, eta niretzako horrek begarrantzia izan du, zate batako Andoaina bizitzea joan izalako, 13 urtekin, familia joan zan da. Orduan, Andoainan Etxebarrieta, langile auzo bat, esango nuke gero, musika taldeen argazkiek ikusten genitunean, Manchesterreko giroa bezala, eta nik egia esan beti gerora nire bilotz, esaten dut, tontuak, beti lotu du pixka futbola, pixka langile eta mehatzari eta Liverpool, Manchester, Etxebarrieta, Andoainen atletik baino talde euskaldunago bat. Eta bada. Bai. Bai, oso espetsua egin zen, Andoain darri baldin badok, barka... Hemen bat. Bueno, nola taldekoa zean... Oida, ni xilik egongo naiz. Taldekoa zean, esango dut, euskalduna pasako da historiara, Iribar probatu zutelako. Oso. Eta ez zitaien gehiagik gustatzen. Eta orduan ez zuten hartu. Eta gerokoak. Bueno, hori da, bakarrik. Gero, oain arte esate bilozarenak, esango ditut, zergatik hande izen dion nire buruak tonto bilozari, eta hori da, ne ustez gaur egun, honekin bukatzen dut, gaur egun, esplikatuko dut ze modutara ne ustez, futbola bihurtu dalako inbaditzaile bat. Dana inbaditzen duen leku bat. Da, benetan atila, eta unoak, eta dana inbaditzen du, eta horren aurrean, nahi arnazak entzazait. Orduan, horren buruak esaten du, hoi ezin da onartu. Eta anari, esan beharra daukat anari, neska izen, ez tilak diala futbolarekin lotutako oroitzapenak oso diktaduran, oso benetan mundu mutiltzu bat, oso mutil gizontzu bat, mutil ezatea zan danaia. Orduan, alako mundu batean mutil ez da futbola, ez zitasun hori bazan. Agian neskok ez duze berdin pensatzen. A ber, hartu pelota. Bai, nik eskerrik asko. Ona gonbidatzeatik, benetan guztua, no? Zuekin hemen beina zitxe eta asko zuek danai entzutea etortzeatik. Nik ingurun jaso dut, pixket
musikari bezala ezautzen dutenen aldetik, harridura ni futbolari buruzko hitzaldi batea juteatik, ez? Aldiz, nire ingurukoak ez da bate harrituta ze oso futbolzalea naiz. Eta bueno, oso hain futbolzalea naiz ez naizela bate hola inungo ekipoku, ez da? Ni bueno, talde euskaldun danak irabaztien alde egote naiz, baina niretzat pixka de futbola beti garai hontan hasten da, txampionak eta bueno, gero aurten, ze esanik ez, mundiala, udaran, ez? Udarako arratsalde sargoritan mundialeko partida ikustea, eta asko gustatzen zait futbola. Ni zalea baino, lehen esan zuten zalea amorratua, ni Real Madriden zalea amorratua naiz baino, bestaldea. Nik nire indarrik handiena da Real Madriden kontra daukatena, Mourinho, Cristiano Ronaldo garai hortatik eta hola. Eta orduan, champion osoa ote naiz, Madrid noiz eliminatuko zaio. Osea, azkenengotan oso geizki pasatu, eta espero eta atorren astean Paris Saint-Germainek etxea bialtzea. Zegio, aldi berean Barzaren alde ote naiz, baina ez da hainbesteko indarra, alde daukate dana Barzaren alde, Madriden kontra bezala. Da, gauza, hola, benetan ez nago bate arro, baino hala da. Eta, bueno, futbolzalea izateaz aparte, futbolari oia naiz, gaztetan, futbolean jokatu nun, eta portera izan nintzen, eta oindala 2 aste edo, zuk aipatutako sindrome horre jota, nerekin olako urten baten jokatutako batek ordu txikitan esan zian, portera ona itzenan, I portere kriston ez dira egiten handazak izan. Bueno, txikia eta potxol xamarra nintzen, ozak ez diratzen ondo, jaikitzen lanak seguru asko. Eta, baina, bueno, bai portera jokatu nun, ni hasi nintzen futbolean jokatzen era nahiarekin, txean. Eta gero, auzoko mutilekin, da hola auzoan, da gero ikastolan, da hasi ginen, bueno, olako artean anaitasuna azkotiko taldearen ekipo femeninoa sortu gabe zen, eta ez egoen, da orduan, bueno, pixketola nahiko kanpeonato xelebrea jokatzen genitun. Eta gogoan daukat, jokatu genuen kanpeonato ligarik ederrena izan zala Zarauzko playerotan jokatu genuna. Eta finalea iritsi ginen, da galdu egin genuen, Zarauzarren kontra, finala. Baina neguko, neguko igande goizetan horregualdi porteriak hartu eta porteriak ipini eta pixka azken egunetan, egon naiz hola memoriari tiraka gaurko prestatzeko bau. Eta justu lehengo egunean berrian argazki bat azaltzen, playerotakoa eta esan, benetan oso oroitzapen hona daukat. Baina, bueno, iritsi zen selektibidadea egin nuen, eta nire amaren oferta selektibidadea aprobatzeatik erloju bat izan zen. Eta nire kontraoferta bateria bat, 2 edo 3 eskuko bateria bat erostea. Eta, bueno, bateria bat erosi zidan, eta zorionez, eta orduan nire futbolari zea hor bukatu zen, ja futbola utzi nuen, Gazteitzea junitzen bizitzea, eta hola, da hola. Zandelen nire anaiakin egazen itzela, eta nire bizitzan bai futbola oso lotuta gure txan nire anaiarekin, ez? Nire anaia oso ona zen txikitan, eta nik oroitzen dut nire aitak zaukan arrotasuna eta arrokeria, seguru asko. Ez dakit zuk aipatu dezun logika hortatik, pixkat, nola esango nuke, utxetik hasi eta meritokraziaren pixka logika hori, ez? Olako gu langile familia bati
oraindik ere, seguru asko, eta familia denei ze badauka dana berdintzeko ze hori, ez? Gertatu dakioken gauzeik onena seguru asko da semea futbolaria izatea etxean, ez? Orduan nire aita oso arro zeon, baina bueno, gero hainbeste bezala, udara baten futura promesatik vieja gloriara golpetik pasatu zen. Nire anaia eta hor geratu zen zea, ez? Baina hori oso gogoan daukat. Eta esatet, hori ez, zer zuk lehen aipatu dezunan arira, gurasoen arrokeria edo arrotasuna behaien umek futbolean ondo jokatzen dutenean, ez? Ni badu lagun min bat, eta lagun honek oso ondo jokatzezun txikitan, oso ona zan, eta berarekin bere parean, pixkate aurrera xeago, oso txikiak ziela, gero errealean izar bat izango zen jokalari bat, ez? Bere kira edo generaziokoa, ez? Eta behin aizien partidu bat jokatzen, eta nire lagunaren aitari esan zion lagun batek, ze hona dan, ze pena neska dela. Eta niretzat esaldi horrek laburtzen du emakume kirolariaren realitatea, ez? Dena laburtzen du, ez? Nere ustez, gero itzengo dugu, ez? Hortaz nik ustez, baina nere ustez konsienteki edo inkonsienteki estrapolatzen dena beste arlo batzuta, eta gizarteari nik ustez asko kostatzen zaiola, eo idazle, eo zinemagile, eo sukaldari, eo enpresaburu onena emakume bat izan daitekeela sinistea. Eta nik uste lotuta dagoela kirolaren logika horrekin, ez? Beti, lehenengo emakumea izateko ona da, gero, ez? Ona da, eta gero ja, onena da, zea, horta, da on bidea, ez? Eta gero, Bernardok esan duen aritik nire era, gauza bera pentsatzen dut, ez? Ni oso futbolzalea izanagatik ere, ni aldudan dana ingo dut futbolak duen lekutik egon beharko lukeen lekura juteko, ez? Nire azkenengo diskoan aipatzen dut esaldi bat, eta lapurtu nion Harri Gozaki entrenatzaile eta jokalarioi italiarrari, eta berak definitzezun futbola garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzizko dena bezala. Eta nik uste dut hori dela futbolak gizartean eduki beharko luken lekua, gizartean, mediotan, zuk aipatu bezala, garrantzirik ez duten gauzen lekua, eta ez gauzarik garrantzizkoenen lekua. Hori da pixket. Nik bai, zuek esan dakoakin da pixkat zergatik futbola hortan sartuta, neukan apuntatuta, zuk esan dezun hortatikan Benjamin Pradok eta indako galdetegi hoitan aipatzezun bere deskonexio momentu hori etorte zitzaiola futbolakin, baina nahi batez ere gustatzen zaiten, ez dakit ikusi zuen, Ignacio Martínez de Pisonek, hau da, futbola zala, gure gizarteai falta zaion epopeia momentu hori, ez? Eta aurkitu nune bai aipu bat, asko gustatzen zaitena, Salman Rushdie idazleana, eta arek esatezun zuk liburu bat idatzi eta gero liburu hori zinemara ematea oso ondo daola, ez? Baina Tottenhamek Manchester Unitedi 3-2 irabaztea horrek ez daukala prezioikan. Eta igual epopeia edo alde hortatikan, igual Andoni zukin, zu nabaritzezun alako nervio puntu hortan, irrazionalidade puntu hori futbolakin bete dezakezula, eta gero ja lasai pasa dezakezula astea? Bueno, ez hainbesteraino, bai, nik onartzen parcela irrazionala nahiago dio dala, futbolari eman, erlijioari, politikari edo bikote harremanei baino. Min gutxiago egiten dudala hor irrazionala izan da. Eta alare, eta ados nago Bernardokin,
Halare, beti badaezpada bat jartzen dute. Irrazionaltasun horren barruan enaiz juligana, ez da gutxi oik ere. Eta realzalea izanik, eta ni banaiz, badaezpada jartzea hobe. Hala izaten da. Bueno, egia da baita ere, nik esate bateako ping-pong sindromerik ez dut. Ni 17 urtekin etorri nintzen Donostiara ikastea, Larramendira. Eta ordurako Zarauzko klubean jokatzen nuen, eta haserretura egin nintzen klubeko entrenatzailearekin, eta urte hartan maratoi egin nuen 17 urtekin, Donostiko lehenengoa uste dut, eta beraz kirolaria nintzen. Eta batek esan zianan gehatu ginen eguardi batean, jugamos al ping-pong, da nik behin nuen jokatu, baina pentsatu nuen tipoa ikusita, irabaziko diot. 21 eta 2 irabazi zidan. Nik uste nuen 22 zela, eta remontatzeko asuma neukan. Jose Luis Rebordin zen irabazi zidana. Bueno, bai, nik irrazionaltasun partzela hori hor gastatzea nahiago dut, beste edozein tokitan gastatzea baino. Analizu, zerbait? Hombre, epopeiarena nik pixkate jarduntetzea etenez, epopeiarena beste idazle bat aipatuta adibidez, eta aurten adibidez, Katalunian gertatu den guztiarekin, ez? Gero, Girona edo Bartzaren partiduak, zanet, epopeia pixkate gerrarekin edo hola lotuta, ez? Katalunia, ez? Orduan badauka, eta oin lehen mundialak nola aipatu den, ez? Mundialak badaukate beti niretzat oso romantika eta hola zea naiz. Beroa, nik ezakit ze izango litzaken Euskal Herriko selekzioa, baleo. Ni ezakit ze izango litzaken. Ni ere ez dakit. Ni hor, bueno, osea, mundial batean, eola. Alare. Eta adibidez nire, kontatu nahi nuen, nire anaia Suizan bizi da, eta beti noaino aiatzen direnez, holako zeak, Suizan bizi da, eta han daude Kosovoko gerrako errefuxiatu asko bizi die, errefuxiatu edo etorkinak, eta mundiala dan garaian, debekatuta daukate futboleko trajeekin eskola joatea, sekulako iskanbilak sortzen ikaslean artean, deuzet Frantzian, Afrikako kopa deneanela ere ala gertatzen dela eskoletan, eta holako, ez? Eta badauka niretzat, ez? Argi dago, bastakit, ez? Da, bastakit gu baten zea bat, ez? Nik hortik ikusten diote epopeia eta gero galtzeak eta irabazteak daukan epopeia hori, ez? Irabaztea probable etzan partida horiek justu ematen zuen. Hori da, merezi gabe irabaztea, edo merezi gabe galtzea, edo merezi gabe... Hemengo tipo honek futbolaz gain badauka Hilarioren, ziklistaren historia. Galtzea oso literarioa da, ez? Ondo literaturako ondo geratzea, eta nik horrekin lotzen dut pixkat epopeia, pixkat zea hori, ez? Hortan. Mundialan. Ni oso futboleroa naiz. Eta orduan, ping-pong sindromea kasu alde hortatik neukan bezala, futbol mundialak ez zaizkit bereiziki gustatzen. Iruditzen zait, jokalarien opor garaian jokatzen den zerbait, ez dela egia, guztiz. Urtean zehar ordaintzen dion klubean kolperik joez, eta udan ondo edo da hori, da turra noviembrean korritzea bezalako zerbait. Nei futbola gustatzen zait jokoa, bera, 11-11 kontra. Interpretatzen oso zaila. Eta horregatik tiratzen hau. Behin ez dudalako ondo ulertu.
erteten da medio zentro bat futbol partida bat jokatuta, eta 3 galdera erantzute ditu eta badirudi tontoa dela. Baina keba jokua beha da oso zaila. Ez dakizu lau sartu izkizuten o lau sartu ezun oso garbi zeatik. Eta orduan mundialekiko badeukat hori. Mundialetako gauzak asmatu iteia. Ezker alperra eskubitik jarri diagonalak egiten jaikin da mundialetan asmatuko zen. Seguro. Futboleroa naiz. Baina teorikoa. Nik baimenak itzengo deu nahi badezu literatura eta futbola eta literatuen zaldiak eta horri buruz zauzen dut asko, lagun handia dut Martínez Bison, Benjamin Pradore bai. Saman Razdiez. Urrutixio gat. Baina nahi badezu... Valverde ere bai, ez? Valverde asko. Eta Julen Lopetegire bai. Baina aurren esango dut zergatik nire buruak deitze jon tonto nebilotza. Eta gero, daukat oso nahi gabe eskura etorri zitzaidan metafora bat adierazi nahi dizuet eta oso lotuta dago nik baina esan nahi dudan horrekin, ez? Inbaditzailearen kontzeptu horrekin. Eta hau gertatu zitzaidan, Ramon Amondarain, pintoreak eta erakusketa bat zuen, eta ari buruz hainitzan testu bat egiten daula, eta orduan, hor tarte hortan hainitzala ordenagailu berri bat eosin nuen. Ordenagailu berri bat eosin nuen, eta ze gertatu zitzaidan? Gertatu zitzaidan, horako batean idatzen niola lagun bati, idatzen nion, Bilar betiko tokian. Eta gero, biali eta gero irakurri nuen bezua, eta jartzen zuen, Bilar betiko Tokion. Orduan, pensatu nuen nehartian, alako desira bat ote nuen izkutukoa, Japonea gotekoa. Eta orduan, mezu bat idatzi nion berriro, esan azalduz, ez Tokio, ez gaitu galditu, betiko Tokian, ez Floridako kafetegian, eta bar. Orduan, azkenian, azalpen horren bukaeran, jarri nun, erdi tontotuta, neburuaz. Eta, orduan, begiratu nun, biali aurretik, kasu honetan, eta aurrena azaltzen zian, hitz batzuk oso arraruak, esateko egin, edo esate baterako erreist fit. Eta azkenian, nik erdi tontotuta esan dago tokian, jartzen duen berdi tontotuta. Berdi etzain berezik ikustatzen, musika da, pero hainbeste hainore esateko ere. Bueno, gero, orduan, handikan aurrera, erne jarri ninunan, eta orduan, hasi ninunan, apuntatzen. Zer, inezaken ez dakit zer eta kendu zuzentzailea, baina nahi nuen ikusi zer zeon horraz pilan. Hori da, makina horren zerebrua, nola zuzentzen ninduen, ez? Eta orduan esate baterako segizio batzuk ziren oso arriskutsu bat. Esateko, ez dakit zer, Jon bezala jarri nion. Eta jartzen zuen behak, Jon, atxegin, amerikanuan, Jon bezaba. Beste batean jarri nuen, poliki, eta makinak bidatu eta jartzen zuen, poliz. Edo jartzen nuen, iritsi da dena, edo behar jartzen zuen, iritsi da pena. Edo bikain dago, eta jartzen zuen behar, bikini dago. Jartzen nuen, ondo zara beraz, eta behar jartzen zuen, ondo zara, maiuskulaz, denda, ondo zara beraz. Bueno, eta baina azken adibidea, zuk, oantxe esan dezun dagin lotutakoa eta hola, nik jarri nuen behin, nahi alabantzako mezu bat, lagun arabiarra dauka, eta orduan izena du Mounia. Eta jarri nion, Mouniak deitu dizu, eta jarri zuen makinak, Mourinhok deitu dizu. Bueno, orduan, ze esan nahi dut honekin, nik, egongo zeate konforme, ala ez, baina nik beti pensatu dut, uste edo, ez dapen marxista hori, kultura menderatzailea dala, menderatzaileen kultura, nik uste hori egila dela. Eta orduan, iruditzen zait, o iruditu zitzaidan, metafora honen bitartez ikuste zana, hor bada, nolabait, esango nuke, munduaren aizia esango dugu, hori da, zu bidean zoaz, zure bizitza egin nahi duzu askatasunean, baina hor badago munduaren haize bat, eta haizek alde bateo besteran, eta desbideratu egin nahi zaitu,
eta ez dizu uzten, zu nahi bezala bizitzen, eta esan nuke, biztan da gutxiengo bateko, aldin batera, esate baterako, euskalduna aldin batera, biztan da ez dizula idazten uzten. Bueno, esan behar dut, beste ordenagailu batekin idazten ditut bain mezuak, eta bestela pasatzen den denbora guztia zuzentzen. Bueno, orduan, hortikan futbolera pasata, netzako ez da zalantzari gaur egun, bi arrazoi irengatik, aurrena, futbola eta futbolaren unibertsoa da kultura azpiko adimen hori haize desbideratzaile edo haize presillo hori egiten duena. Bakizu presilloa, atmosferaren presilloa ere, 9,8koa izan beharrean, 30ko baliz, gu denok xapal-xapalak izango ginenak. Osa, presilloak zugan eragin izugarria dauka. Orduan, ze gertatzen da, futbola da baita ere kultura nagusi horren oso ez zati, bezik eta mami edo eduki haundi bat, bai? Alde batetik hori, baina bestetik gaur egun, azkeneko 30 urteotan, hor gertatu da fenomeno bat oso berria, ez dakit, konturatzen gara, baina igual ez behar neurrean, eta da, ze logika dagoen gaur egun fenomeno guztietan azitzekoa. Osa, esan nahi dit, gaur egun albiste bat, lehen ozan albiste bat, eta irakurtze zen egunkarian, gaur egun albiste bat, albistegi bat, errepikatzen da, eta gero eta hundigua da. Futbola, garai batian, zuk aipatu dituzun garai horietan, edo nik aipatu dudan haurtzaroko garai horietan, bazan, ez euskeri bat, hilia moztea jute ginean ikuste gendun, bazala Brasilen Garrintxa izeneko, oso gaur egun logika hori dala eta dinamo hori dala eta orduan bihurtu da geota leku gehiago okupatzen du futbola. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du gainerako lanak, gainerako fenomenoak, gainerako pintura eman dezagun zertarako, erraustu egiten ditula. Ez baita ikusten. Pesoak esan zinean, hilda egotea da ez ikusia izatea. Bueno, orduan, horrekin esan nahi dut, ne buruak zin dula horretik onartu eta aurkaitu eta naiz eta Valverde eta Olpetegi eta denak ezagutu, beha bakite nik horri buruz ez dutela hitz egiten. Ze, hobeto behaien zat. Hain gutxi ulertzen doa. Baina, bueno, esan nahi duena da, eta hain nesken eta handrien emakumeen kontura pasatzen nahi. Hemen gertatzen danak, futbola deitzi honek eta hemen hortxe goien, albuan gertatzen danak horre dauzka erreplika, aipatutako logika honen hazi, erreplika pila bat. Eta orduan leku guztitara iristen da, esate baterako eskolako patiotara. Eta orduan, guatzen naiz, umeak eta txikila zienean, neskak, eta ni joten izan patiora, eta neska guztik, patioaren periferian, eta mutilak, gainera imitazioz, horre kutsatuta, esan dut, erreplika horiek, eragin horrek, haize horrek, umeak, mutilak alegia, jokatzen eta elkarri bezarkatuz, zea balia bezala, eta penaltik, eta buliak, eta neska guztik begira. Bueno, orduan protestatu egin nun, eta orduan pensatu zuten haiek eskolakoak, haure, raua mutila, kejatu, bueno, hain jakin dut, eta honekin bukatzen dut, jo honek segidek erreko du, Gallartan, zehozatik den pasionariaren erreia, Gallartako eskolan asteazkenetan patioan ezin da jokatu futbolea. Noski ze, egon daiteke jendia futbola, mutilak ere, futbolea jokatu nahi zutenak, neskak zesanik ez, eta orduan esan dut, iristen dela harimaren zirrikituetan erreplika hori. Horretik, naiz eta oso lagun izan Ignaziokin, Martínez-Piorekin, edo Benjamin Prado da, delirio da, zetek Benjamin Prado bere personai guztik, hartzen ditu garai bateko futbolistak, eta haiekin egiten ditu personai. Bueno, ez zait gustatzen, oire nerezako inbasio bat da. Eta ez zait bat gustatzen lenguan irakurtzen un paisen, ezakize gola izan zan gutxi gora bera, Leonardo da Vinciren anuntziazioa pensatu nun, filisteo.
filisteo bezatzen dut, ez? Osea, ez dut, hori niretzako inbasioa da. Eta nik uste dut, ni pintura ikaragarri maite. Bueno, defenditu behar dut, bueno, hilala bizi, esan nahi dut, eta ne lagun pintoreak ikusten dut, jo, goziak, ezin dia bizi, jo, eta bueno, eta ez dakit. Okupazio batek, inbaditzaileak, leku hartzen duenean, beste norbait, beste zerbait, gelditzen da leku gabe. Beraz, buruak dio, bueno, beti dio zoaz Euskal Herri gabe, beti, baina hortaz gain esaten du, bueno, futbola kontuz, ez joa gain beste kaso egin. Zuk adibidez, Andoni, nabarituzu inbasio hortan, hau da azkeneko bestakit 20 urtetan, gai bertso saiotako gai bezala futbolak geroz da maizago ateatzean hortan? Bai, egia da. Bueno, ni bersotan hasi nintzenean 82 da, hain zuzen Realak eta Atletikek eta Ligak irabazi zituzten garai hori da, ezta? Eta egia da orduan gutxi azaltzen zela. Zergatik bersotan gutxi azaldu izan zen futbolaren gaia. Gerra zibil ostean, naiz Euskal Herriko selekzio bat ibili zen, Euskal Herritik kanpo, Eusko Jaurlaritzaren eta propaganda eginaz eta gerraren berri emanaz, gutxi azaltzen da. Geroia, 70ko hamarraldian, eta izango du zerikusia Kortaberriak eta Iribarrek atera zuten Ipuruñarekin, eta abar, zerbait gehiago azaltzen da, eta 80tik aurrea gero eta gehiago. Egia da, gaietan garatuago azaltzen direla gaiak orain lehen baino. Esate bateako, 82ko txapelketako finalean gaia azaldu zen. Peñagarikano eta Azpilaga ziren. Eta kasualidadez gainera egun hartan Atotxan zen Real Atletik bat, Jose Mari Iriondok protokoloan txapela jarri aurretik esan intzuna lasai denok bana egin dut eta. Bueno, bazegoen orduan presentzia, baina gaia oso gutxi garatua zen. Zu Peña izango zara Ormaetxea eta zu Azpilaga izango zara Clemente. Garai hartako bi entrenatzaileak izango ziren, 82an seguru. Eta orduan, bueno, hasi. Azken txapelketa nagusian azaldu da gai bat. Maialen Lujanbio eta Unai Agirre kantatu dutena, baina ia garatuagoa zen. Bi kirolari zarete, elitekoak, bi futbolista, bat propaganda egitearen aldekoa eta besteak, bueno, bere dudak dituen horren, ez da publizitatean azaldu gara ez. Bai, azaldu izan da. Alare, bai, nik esango nuke egia da, askotan gogaitu zaitu futbolaren dimensio honek. Baina esan dezagun futbol baten dimensioak, arrakala handiak daudela, gero eta handiagoak. Nire umetako lehenengotako oroitzapena da, trenez gurasoekin, da lengusuekin, da nahiekin, da etorri izana Atotxara, Zarauzko juvenilen partidua zelako arratsaldeko 3etan Herrerako Esportinen kontra, Gipuzkoako finala, eta segidan Realarena Sporting de Gijonen kontra. Oain, arrakalak ikaragarriak dira. Gugumetan, ariz bat aldea jute ginen, herriko futbol zelaira ikustea. Eta Atotxara ekartzen gintuzten urtean bitan edo txintxo portatu ezkeo. Urardua ematen zuten bezala Bazkaitan, ez da? Orduan, futbola bai, baina futbol asko dago, gizonezkoena, maila horietakoa, emakumezkoena, beste era bat, beste maila batean, alde hortatik, ez da, konsiderazio publiko aldetik, diru aldetik, propaganda aldetik, errepikapenaren aldetik. Bai, nik uste dut, 30 urtean gauzak asko aldatu direla, nahi futbola interesatzen zait bizitzarako metafora gisara, ez da. Eta asko aldatzen hasi zen, jokalari bakoitzaren izena bizkarrean jartzen hasi zirenean. Ordura arte golak hola ospatzen ziren eta nahikoa. Eta gehoia hasi ziren hola egiten, eta bakoitza bere izena naiz eta 11 jokatu, ez da. Orduzko hostik, esango nuke balioak erabat itzuli purdikatzen hasi zirela. Bai, ez. Eta leheno, anari hor, Asia Bernardo itzaiten, neskena, atzukenazu, zure garaian bai futbolen ibili zinala, zale bai, zure ingurukok, zaletasun hortatik badakitela, baina igual kanpoko jende asko harritu indala, ez? Zu gaur hemen futbolaz, eta nahi nizun gadetu,
justifikatu, sentituzu zure burua gehiago justifikatu behar izan zula da, zu futbola zer dakizun emakume izateagatik? Futbolaz, Futbolaz, hitz generalen, egiterakoan hau egoera da. baten? Ez, nik nire inguruan, ez adibidez nire taldean, musika taldean, bueno, hor 2-3 oso futbol zaleak geha, eta beste gizonak die, adibidez nik tratu gehiena pixket egunerokoan daukaten tratu gehiena horiekin data. Ez zait pasatu nire inguruan, nik harremana daukaten gizonekin, bai, asko hitz egiten dute futbolaz, da badakite futbola gustatzen zaidala, eta bai, gainean nik ikusten ditut batzuk, bueno, eduki dutena, ez, kostatu zaio onartzea futbola gustatzen zaiela, eta, bueno, venga, hainbeste, ez, eta ez dut eduki alderdi hortatik. Adibidez, nola zuk bertxotan da nik esan, ni musikatik nik zagate 2 gauzak nahazten diren esperientziarik ez. Kontatzea noana ez da oso profesionala, baina bueno, egia da. Nola txampionaren finalaren garaian da Real Madrid, Atletico Madrid. Ez dakit bat eo 2 final izan ziren Real Madrid eta hori da. Eta biak iraz, bueno. Ez dut esango nun, jotzen nahi ginen, baino, atea ginen kontzertua bukatu zen, eta atea ginen kamerinora, eta kamerinoan telebista zeon. Eta orduan, 81. minutuan Real Madridek gola sartu zen. Atletico Madrid. Hori da. Gubar. No me jodas. Beti igual Madrid hau ezagize. Orduan, atea ginen bisea, eta nire musikarietako bat mobilakin atea zen. Eta orduan, jo genuen lehenengo abestia, eta lehenengo 2 abesti, eta bukatzea, eta bueltatzen naiz, da esate ditu, Madridek gol. Kontzertuaren erdian gonden. Ez da askotan pasatu, baino egun hartan, baina bizazan, eta bateria da, bueno, esan ingot, bateria zan da, orduan horrondoan ateazun mobilak, eta orduan kantua bukatuta gero, begiratu zuen da. Eta ni bueltatu nintzen da, askotan olako konbertsazioak izaten ditugu zean barruan, ez? Da esan zidan, gol del Madrid, no jodas. Da ja, bueno, buelta eman da, bueno, ez, baina... Bai, horre. Eta gero ni hauekin, hauekin erabat ados nago, ez? Nik uste da gaina Bernardok esan duna, ez? Eman beti kulturako jendea gehala esaten nahi geana, mesedez ez eman hoiei hainbeste eta eman guri, ez? Nik uste gauza asko daudela gizartean emateko, futbolari ematen zaion denboraren 80% ere, ez? Lotxagarria da, ordu oro Euskadi Irratian eta Radio Euskadin, ordu oro dago notizi bat, kirolak dauka, ia beste notiziak daukaten adina, oin eguraldiare, karagarria da. Eta baino, ordu oro daukate minutu pila bat, kirolak eta kirolaren 80% beti futbola da. Eta teleberrin eguerdian eta gabetan egunero, ez? Kirolak beste 20 minutu dauzka eta hortik 80% futbola da, ez? Da nik uste hori salatu behar dela medio publikoetan. Gero, oin ezakitzen kanal daude pribatuak, ez? Orduro hori da. Baino medio publikotan salatu behar da, eta ez bakarrik kulturaren lekutik, gero gira da egiten dute flash kultura, eta da minutu baten ratatatatatatat dana presaka. Ez? Musika, eta esatez, hoi ematen die beste denbora bat. Nire lagun batek esaten duen bezala, igande gaueko laburpenak, partiduen laburpenak, partidua baino luzeagoa dien laburpenak. Ez? Eta gero ni adibidez pilo bat, erretzen naunzea bada, partidu bea, realak jokatzen badu, partidu bea, Euskadi Irratian da Radio Euskadin, batean euskeraz da bestean erderaz, ordu berean. Beraz, Euskadi Irratia, abandonatuta dago, futbolagatik, ez? Eta niretzat hori salagarria da, adibidez gu hemen gauden leku hau, ez? Adibidez, tabakalera batek zenbat justifikatu behar izan du bere burua,
sortzeko, eta nire penarik handiena kultur munduko jende askoren aurrean ere, ez? Eta hau 15 egunean behin bakarrik erabiltzen da gu hemen gauden olako Eskerrak erne. katxarro hau, ez? daukagune, bai. Eta 15 egunean behin bakarrik, eta gaina oin berritzen ari dira, eta denon diruarekin parte bat, ez? Baina ez bakarrik, nik beti hori, ez? Beti ematen du gure erremina dela, ez? Baina hainbeste gauza interesgarri da munduan, da jendeak hainbeste gauza jakingarri egiten ditu munduan, da gure gizartean, harrigarria da futbolak hori ematetan. Niretzat hori gauza exigible bat izan beharko luke medio publikotan. Abuso bat da, eta erabat bat nator zurekin. Gauden puntuan, iritsi puntua, iritsita, nik uste hor egin daitekeen gauza bakarra da poema arkaiko bat, greziako bat, esaten du azeriak, nola esango nuke nik, trampa guztik ezagutzen ditu, baina trikubak jakin behar da egi bakarra. Hori da, babestu zure burua, eta atera aurrera edo atera bizirik, ez? Da nik uste gaur egun, puntu horretan gaude, babestu aldan bezala, bila moduen daitezke, eta defenditzeko, alegia nik esaten duena, dago kultura bat, kultura da, berriro esango dut, menderatzaren kultura bat. Eta markatzen da, baina hori dago markatuta, ez dakit nola esan. Oso lotuta dago, markatu, ez dut bakarrik apokaliptiko jarri nahi, baina, netzako dira lotura biztakoak, lotuta dagoela informatibo guztietan eta albistegitean, eta leku guztietan futbola ematea hori lotuta dago, geho eskolan, basilerrean edo filosofia kentziarekin. Da fenomeno bera, da logika bera, da. Orduan, horren aurrean eustezia gauden puntuen ez dago, hau galdu da. Orduan, nik pensatzen dut ezabakara da, resistentzia, trikuarena, jarri arantzak aldala eta aseriak denak usatzen dira. Dena dela, nola ez nukeen apokalipsian jauzi nahi. Bakarrik izango dut, zuk aipatu duzuna kontzertu, eta tontakeri bat esatea. Benetako pasadizua da, benetako pasadizua. Ez dakit hemen batzuk batuko Jose Bódalo, aktore bat zan, garai batean oso espesua, egiten zituen obra klasikoak. Eta beti kontatzen da, uste dut zala egiten nahi izan, La vida es sueño de Calderón, ari izan egiten, eta ez dakit ze, bakarrizketan nahi zala, esan zuen, gol! Hori da, transistoriekin. Ari izan egiten, eta orduan, zionetan parregarria da. Baina uste egila, nik oso persona serio batek kontatu zidan, zurea. Ari da egiten bakarrizketa, abidez zuen, eta todo ez da, eta gol, orduan hori inbazioa da. Baina askotan bi munduak oso nahasiak dauden erakusgarri beste pasadizo bat antzekoa da, 93ko txapelketa nagusiaren finalean, lehenengo finala zen hemen belodromoa jokatzen zena, eta aldi berean lehenengo urtea zuen Anoetako estadioak. Eta koinziditu zuen Real Sociedad, Real Madrid bat, eta gure txapelketaren finala. Okerrezko naiz igual, bita utxira bazizun Realak eta Luis Perezek bat. Ez dakit. Baina irabazintzun Realak. Real Madrid eta gainera, ni hortan anariren oso berdina naiz. Ez da ulertzekoa nola diodan hainbesteko erra Real Madridi. Saskibaloian obrado iron kontra galtze dutenean ere gozatu ite dut. Egia da. Bueno, aurten notizi on bat izen da, bertsolari txapelketa, finala, finalagatik, Atletik eta Realan derbia aurreatu intzutela, egun bat. Bai, eta Bekeren lehenengo aldian ere bai, Atletik aurreatu intzen. 93an gure txapelketa hemen, finala, eta lehenengo Real Sociedad Real Madrid Anoetan. Eta biek elkarren ondoan geunden, bi publiko oso diferente, baina jende asko batean da jende asko bestean. Eta badakizue Realak golak nola anuntziatzen dituen, pum!
eta jendea esilik, eta bigarren punakin, Belodromoko 8.000 personak egin zuten, Ariz Lopategi kantuan ari zen, eta jendeak gero oso errudun sentitu zen, eta bukaeran txalo gehiago jozitzaion, jendeak konturatu zelako zean kasartze egin zuen. Baina bai, askotan, eta horren gertuan izan da, eta gaina Real Madrid izan da, eta abar, hori gertatu zen, 93ko txapelketan. Boda Lorena, baina 8.000 lagunek egina. Ba ez dakit, galderen saioakin edo gehiagin luzatu gabe, edo norbaitek galderan bat balin bauka, beso altxa lasai. Bai, nik jarraituko tordun bitarten. Leno, aizinan zure bideoan, kornerren da zure bideoan bai, masifikazio hontan daula aizinana, esate zenun hor etorriko dala jainkoak ingo diotela alako buelta etorriko dala, ez? Buelta etorriko zaiola futbolai eta momentum baten eroriko dala edo Oin dela, baina hoi grabatu zidaten oin dela 2 urte, baikorrago ongo nintzen aldi hortan. Baina netorren hoi esatea, aurten justu azkeneko hilabetetan atera dan debate bat, eta lehengoan Valverde bea aterazan kejatzen ebai, hau da, geroz eta gehiago kostatzen nahi dela baintxe, zelaiak betetzea, hau da, ez ote duen futbolak saturatu erabatea gizartea, eta ez otean hasi pixkat gainberan. Ba, ni hona izletzen, ez dakit nik erantzun laiketen, eta gauze ez duen behin pentsau, baina esatezun, klaro, azkenengo Barça Real Madrid edo Real Madrid Barça, usted jokatu zala, larun bat eguardi baten 12 munduko leku desberdinetan ordutegiak zehaiteko. Eta, egon naiz pixkat artikulak irakurtzen daula, eta hor jot daunen irakurri odio eterno al futbol moderno, eta ondo daudelako zenbait gauza, ez? Eta hor, aipatzezun, gero eta gehiago ez dela jokatzen kanpo futbolean dagoen jendearentzat, baizik eta sofan dagoen jendearentzat. Beraz, kanpo futboletan 100.000 pertsonak abitzen badira, munduan barrena milioika pertsona daude, milioika ez dakitzen bat egon laiken Barça Madrid bat ikusten, ez? Baina aipatzezun hori, ez? Gero eta gehiago jokatzen dela telebistaz ikusteko, ez? Eta hor, beak aipaudunan aldetik, ez? Alde batetik, niretzat niz naiz askotan kanpo futbolea junten, ez? Baina da ziklismoarekin bezala, ez? Osea, telebistak pilo bat edertzen du futbola, ez? Eta gaina txampioneo mundialetako realizazio hori, belarrak salto jola, hola, poliki, eta plastizidade hori horrek emateu, dantza emateu horrek. Eta gero, jutezea, kanpo futbolea, eta askoz, dana da, ez, futbol normala bezala, askoz gertuago dago beste dozein, ez, segundako partido batetik, ez, telebista, ez, eta gero ja, jokalariak ze konstiente dien telebistarekin ere jokatzen nahi dela, nola juteien, celebratzea, kamarara, osea, ja beste... Celebrazioa prestatzea bai aurretik, hau da zein gouen gola sartzen baue. Hori da, beak esan duna, ez? Eta gure patioan umek hola zea iti dute, bere sortzi urtekin gradan da hon emazteari, laste norbaiteko lain gau, beti zatet, ez? Eta zenbat jokatzean zeakin, ez? Nik, bilo bat dauzkat, hola, edade bere txekuak. Eta bati adibidez gustatzaio hori, erori eta hori teatro hori dana, eta ez zaio gustatzen, hola, gustatzaio hori, parte hori, ez? Horra saltzean erortzea eta horko teatroa, eta bestea berriz... Hori umeak egitea, nik hartuko detuen, Apokalipsis, San Juanen arabera. Umeak egitea bidezkoa da, umea ez hitzen da, eta bizi da, eta dana da imitazioa, ez da, orduan horrela da. Baina hori ez da bakarrik futbolean, goatzen naiz gure jaioterri hortan, apustua zanean, harri jasotzea apustua zanean, hilabete lehenago eta hilabete ondorenian, ume guztik harri jasotzen ibiltzen ziren da harri apustuk egiten. Hori normala da. Nik horretikan
atzea jotzen dugunean, da, lehengo futbola, eta hor badago ezitasun bat, eta umeak inozenteak dira, denak ez, baina gehienak inozenteak dira, eta hor badago ulertzeko zea bat, baina ne ustez, auzia da ikaragarria da beldurgarria. Esaten dugu, haunditu eta tamainu hartu eta errepresentazioaren arabera, esan dizuet, hemen 7.000 metro karratu daude, baina horren erreplikak dia izugarriak, eta gaina beti esan da, badago teoria bat, mundu aldatu da gehienik errepetizioko teknikak sortu diren ezkeo. Da errepetizio teknika, leheno ez zegoen, baina guain zuk errepikatu egin dezakezu. Eta errepikatu egiten danean, hor dago fenomeno bat, ezakit buruarena o zer dan, hori, markatu, hau Apokalisis, San Lucas, San Juan pide. Bueno, San Lucas ez, ezin da, San Juan. Hori da Goebbelsen sistema da, errepikatu, errepikapenak beak, hori teorizatua dago, badago Talakilito izeneko idazle bat, esateuna hitzak diala jaboiaren kontrakoa. Jaboia zenbat eta gehiago erabili ordun da xautuago, hitza zenbat eta gehiago erabili ordun da indartsuago. Orduan, erreplika horiek eta erreplikazio horiek dana okupatuko dute. Eta okupatu ez dut txistei egin nahi, baina etxiare bai, etxeko aretuare bai, etxeko gelare bai, etxeko dana okupatuko du. Orduan, zer egin daiteke zu hor ez baduzu, ez egon nahi, ez zure jendia hor zitu, ez baduzu lanea ju nahi, nedoka lagun bat gizajua, benetan, da ze suerte zerra daukan, zetekan beha da, esango nuke zen egiten din. Orduan, zen egiten dut, egunero jekitzen da, zeiter egiten dut, eta esaten bezala paretari begira. Eta orduan gero, 8 lanea joaten da. Eta denak gaidia atletikola. Zein dezaken, berriro jongo ninuke paretera, ezin hau bizi paretari begira. Hor, egon daitezke, eta zein dezaket pixka bat? Bakarrik esango dut, geho gainea, horretik nik nela unoi gidazero egin eta ez ondoa ematen kontu goi. Zatik horra idia biguintzen materia oso gogor bat. Eta da, futbolaren balioak eta aldamenean agota urrun pixkatiri zea emango niat, adibidea emango niat. Balioak eta nola jokatuta bar. Atletik, hemen ez dago atletikeko. Erregresio batian dago. Erregresio kultural batian dago. Orduan, erregresio horren bi seinale izan dira, bata, neskak irabazi zutenean eta santzanean zergatik ez dira ibaira ateratzen eta zera, harrigarria bada ere. Bera, zen noaino daun, esango dut oso garbi, ideologia erreakzionario bat. Horre jende horren burmuinetan, nun galera egiten duten, baina hori esatezu, bale, baina galtzen dute aukera urrezko bat. Mundu guztian aterako zen, mundu guztian. Alemanian geho arbitro bat Andria izan zala, eta mundu guztian atera zen. Bueno, atletikek bapatian dauka eskura, alako gauza bat, argazki hori neskak bere ze hortan, ze izan adorri. Gabarra. Hor, aterako zen mundu guztian milioika aldiz, eta, bueno, eta bat, hoi egin beharrean, eta aukera hori galtzen dute. Zergatik, ideologia bat, ideologia da baloratzeko sistema bat, eta horkoak esate dute, hau zer da, neska eta ez dute ateratzen. Esan nahi dut, eta hori gizartean jaz, eta hainbeste, ez? Esan nahi dut, gaur egun, beste, literaturan, poesian, musikan, bersolaritzan, mesedez, horrez dago, ze hori, baina hor badago. Hoi bata, bestia, bolo barkatu, zeitu nintzen, atletikek itxi zuen, hor Arabako azken herri batian dagoen futbol eskola. Zergatik? Errioxatarrak joatezia. Errioxatarrak, ze jende arrotza, ez? Beste munduko, beste kultura batekoa, eta itxi egin dute, eta Errioxako guraso pila bade, gaur esaten maiazu, atletik, joite zaitu, ez daude, benetan, sentitzen dira, humilatuak,
sentitzen dira. Bueno, eta horre ere zer dago? Dago ideologia da balorazio sistema bat, eta nik horretik ez da bakarrikan leku guztik hartzen nahi dela, eta zirrikitu guztietaino, eta harima kondar guztietaino iristen dela. Da gainera, dauden aukera guztien artean, igual dagoen erreakzionarioen. Bueno, apokalipsis. Nik apokalipsi giroa Xamurtzeko, xaretzeko. Bai. Ibili naiz, aspaldiko bersoen bila eta hola, aspaldi xamar zer zioten bersolariek futbolari buruz, ezta? Eta Baxarriren berso batzuk topatu ditut, 1959koak dira, beraz, 60 urte praktikamente. Garai hartan, etzen behin esportik, etzen Messirik, artean Pele justu, eta Zarauzko futbol zelaia bete ingo zen igandero. Eta Baxarrik hau dio, titulua Ostikoketa. Futbola gora, futbola bera, jendearen zoramena, urte hauetan hori da nunbait oso modan dagoena. Inor jakin nahi badu gaur zein dan opiziorik onena, ostikalari hoiek daukate irabazirik gehiena. Mutiko danen amets bakarra ostikoketan hasteko, hankabelaunak hainbat balio zutenik enun usteko. Hainbeste urtez zertan nekatu karrera bat ikasteko, futbola bezelakorik ez da milioiak irabazteko. Jolas guziak onak ditugu neurriz behar dan moduan, bakoitza bere zaletasunez danok gustora orduan. Beldur naiz jaunak herrizar honek zer egingo ote duan, baloizarraren kezka besterik ez alda bizi moduan. Haundita txiki, zar eta gazte, denok jarri gera berdin, gaiz berri hontaz kutsatu gabe, inor gelditu etzedin. Futbolaz kanpo ezin asmatu degu zeretaz hitz egin, Euskal Herrian bada oraindik zer ikasi eta zer egin. Bizi moduan jarraitu zintzo egizko gure bidetik, herrian ona bilatzen saia Euskaldun geran aldetik. Jolas batentzat zertako hartu horrein besteko arretik, gauzlatzagoak asko dauzkagu ostikoaren aurretik. Bueno, ni ados nao, eta ados zeotean arrisku alarma pizte zait baita ere. Baina Ez dakit, bueltaren buelta da igual. Baina 60 urte pasadia eta azkenen berdinetan gaude, igual apokalipsia ja ordutikan. Visionario bat. Oida. Berriro ezaki galderan bat edo zerbait. Tasai altxa besoa. Han, bira, ezaki mikroa da hon? Mikroa, hemen. Mikroa erabili grabaziorako favorez. Baina emango dizue, No, niri lotxapiskat ematet, zuek itzein ondoren niri itzegiteak. Ni ez naiz futbolzalea, futbolarekiko interesik ez daukat, baina kezka handia sortzen dit, futbolak hainbesteko interesa sortzea. Zuek esan dezue, inbaditzailea, konkistatzailea, fagotizatzailea, denetarik du futbolak niretzat. Eta asko kezkatzen nau. Eta kezkatzen hau, ikusten ditudanean umeak, helduak, ikusten ditudanean futbol zelaia beteta, hau bera 25.000 lagunekin, segurasko 15 egun
Hurrengo 15 egunetan Euskal Herrian egiten diren kultur ekitaldi guztiak batera hartutara, elizateke hainbeste jende elkartuko. Eta kezkatzen hau nola jendeak sinist dezaken, estatuan 40 milioi bizi dira, 20 futbol talde omen daude lehen divisioan, eta iaz edo ez dakit noiz, 5 euskaldunak ginela, ez? Omen ginen. Eta hori, jendeak sinistu egiten du, proportziori dagokigula. Osea, jendeak sinistu egiten du Eibarreko adibidea milagro bat dela. Osea, ez dakit Gipuzkoako jokalaririk badagoen, Eibarko segurazko ez. Osea, ni horrek kezkatu egiten hau. Anari komentatu du irratiko transmisioak ni oso emozionala naiz, baino ezin dut sinistu persona bat emozionatu litekenik Euskadi Irratian gol bat kantatzen dutenean bezala. Zenik, ezin dut gol bat entzun irrintzi luzena baino luzeagoa. Gaxotu iten naiz. Zuek zeitezate, kezkatu, edo postu, edo... Segun zeinena dan gola, A ver, Andoni, olako, kotxean olako gol, olako zea baten, emozio baten zea, Ez, ni hori baino askoz ere helduagoa nauk. Eutsiagoa, euskorragoa, ez zagiat nola esan jozu. Baina ez diatukatuko posten naizela Realak gol bat sartzen dunean, edo kasu Eibarrek, ez dakit zeinen kontra denean, edo Real Madrili sartzen diotenean, edo nik ere kontratik gehiago disfrutatzen dut kontratik aldetik baino, ez da? Bueno, nik esan dut, futbolak gustatu ite zait. Zergatik, bi estimuloak urruti dauzkalako. Bi porteiak urruti daude. Nahi gustatzen zait, telebistan ikuste ez den hori. Linimento usaia, tako soinua, ez gertatu ez omen den jokaldi bat, hori gustatzen zait. Ez telebistan azaltzen dena, baizik bestea. Eta hortan ezin naiz, eta oraindik ere hori ulertu nahian nabil. Komplikazioen aldekoa naizelako gustatzen zait hori. Eta desde luego oso ondo ez didate esplikatzen. Irratiz eta telebistaz. Maldinik bai. Irratiz askoz emozionantio die partidue, porque nik uste kanpo herritik aurrea ja dana okazio bat bezala retransmititzea. Ez? Osea, ikusten nahi batzea eta nik ez ditu soportatzen irratiko retransmisioak. Kristo nerviosa jartzen naiz eta ez zehain, baino bai, oso tono esageratu da, eta gero adibidez olako futbol retransmisioetan gimnasioko musika hori, ez? Musika txar hori. Alde batetik, eta gero bestetik, atzo aiginen justu Chelsea Barça ikusten, eta ia apuntatzen hasi nintzen, ez? Hainbeste zea, oin kritikatzen ari gana, esatarien hizkuntza ikaragarria da. Esatarien hizkuntza askoz jasoago da literaturako programetan baino. Ja ez dute esaten inor, ez porteria, ez baloi, ez, harrigarria da, zemat, el miozitek zemat, zea epiteto epiko, ez dakiz zenbat, Baldano dator, ez? Nik uste horra zehala, ez? La perpendicular del área da hori dana. Eta euskera zera entzutetu, da esatez, baina pedante izugarria dio. Literaturako, ez? Beti ematen du geho literaturako programak, kulturakoak pedanteak gehala eta pedante batzu diela izketan. Bueno, partido bat entzun eta Maldini eta hoiek, hizkuntza da benetan, eta gero hori, horrekin lotuta, niretzat, musikari naizenetik, musika txarra. Musika, gimnasioko musika, zea hori, futboleko programa, Euskadi Irratian, adibidez, futboleko zeatan, zeatik jarri behar da musika txarra. Bai, benetan irratian, nahi insoportable. Nostalgia puntu bat ez dizue sortzen? Irratiak. Hau da, pikin bat, hola... Jo nik esplikatuko, irrati nola egiten dan erretransmisio bat egingo izuet. Bukatzeko, Oso gaizkingo, Beste galderan bar? Ez da sartzen. Daukate, jarrek.
Bueno, behintzat, alare irratri erretransmisioana kinbukatu aurretik, hola, apokalipsia, ai, bai. Claro. Apokaliptiko xamarrak ehontzeatea zeneko Nik esan dut, tarte honetan. Bai, Bai, ez, noski baietz. Sortzaileak zarete hirurok eta ze gaitasun narratibo edo pasioekin ze lanketa interesgarri ikusten duzue futbolaren harira. Zintzuk dira tresna posible batzuk zeren? Zonik hartuko dut aurria. Noski, aurria. Sortzaile batentzako belar izpi bat nahikoa da. Esan nahi dut, sortziak hain zuzen ere hori du. Utsaren urrengotik, baina hortxe nubait. Eozin zer nahi, izan daiteke, poema, novela, kanta baten, ezagin nola esan, bihila, ez? Abia puntu, orduan, alde horretatik ezinbestekoa da, futbola ere hala da. Futbola dauka eta hori kanetik, ez, esatezun, jende masa, berezitasun badauka futbola eta da, jendetza, estadiotara joaten danean, jartzen da elkarren parean, hori da, horre badu, esan nahi handi bat, eta dena dela, ni bakarrik baiezkoa ematen dizut, eta erabili dezakezu errealitatean dagoen zer nahi idazteko eta kantatzeko eta pensatzen bersoak egiteko. Eta esango dut txorakeri bat. Egin un testu bat denborari buruz. Alfabeto bat denborari buruz. Zer da denbora? Hazen izan egiten zer eta iritsi nintzen atxera. Hooligan, pensatu nuen. Eta pensatu nuen, hooliganak ze esan behartzun, hooliganak esatezun. Bai, arrazoi zuen Einstein, denbora erlatiboa da. Zetik, ni zelaian nahonean, eta netaldia galtzen dijoanean, denbora oso azkar dijoa. Aldiz, nire taldea irabazten dijoanean, denbora oso poliki dijoa. Beraz, Einsteinek arrazoi zuen. Denbora erlatiboa da, hori da hooliganek egiten da. Bueno, nik uste dut, hori da hartzen duzu, ze uste dut jende askok sentitzen dula, bere ekipua, da galtzen eta nahi du, denbora asko izatea, ez? Eta, ez dut hola, eta, geho, eakutsiko dut erabilera bat, gaur, bakizu ekarrietela erabileraren adibide bat, oso geizkin dana, baina adibide bezala, zer nahi hona da eta futbolare hona da. Argentinan, ja da, apaletan jarriko dutela, futboleko liburua, pila bat. Argentinan da, harrigarria zenbat ateatzen dian, futbolari buruzkoak eta futbol girokoak eta... Bueno, zu gaur oso apokaliptiko, galdera bat egin aldixot. Bai, baina gizona bere bakardadean hori hor futbola, bai, tope. Horre Poloniako selekzioa hotel baten, eta hor futbola tope azaltzeak gauze asko esplikatzeko, beraz. Noski, nik, hor daude, hor daude bi etxe bateko bi solairu bezala, bata da, zu fikzioa egiten duzunean, edo literatura egiten duzunean, zuk erabiltzen duzu zer nahi, esate du. Eta kasu honetan nik, gizona bere bakardadean, erabili nuen poloniar selekzioa, ze ni idaztea joan nintzen herri txiki hartan, hain zuzen eta alabeharrez, Poloniako selekzioa zegoelako. Eta egunero ikusten dituelako, han pasiatzen, hain beti korrika jotezen. Orduan, nola, ikusi bai nuen, eta galdetu, hau nor da, eta hau da Boniek, hau da Lato, eta jendeak ez, eta orduan ikusi egiten dituen, egunero ikusi dituen, eliminatu zituzten arte eta bere itzultzailearekin, orduan hori sartu egiten duen fikzioan o novelan. Beste kontua da, haigeanean, gizartearen kezkarekin, eskolaren kezkarekin, pintore pobre hoien kezkarekin, esan nahi dut, eta zenbat gauza idean bazterrean gelditzen, eta horrekin pixka bat, oiden beste solairu bat, solairu ideologikoa nahi baldin badun,
ne ideologiaren arabera, atletikal egin zuna nola iruditzen zen erreakzionari, bai Erriosako egin da, bai emakumeekin, eta, bueno, eta gauza gehiago esango nituzke, baina ni apokaliptiko ere. Neri Gauza bat kontatu nire gekio, kontaketan interesatzen zaidana da, inork kontatze ez duena norberak salbu. Alegia, playerotan partidu bat bukatu eta dutxatu aurretik kuadrilakoekin amaiketakoa itera joan, eta partidua ikusi ez duten kuadrilakoa zure gola nola kontatzen dizun hori zoragarria da. Bi kortxo jarri porteian ogizati bat ni hemen nitxon geho arpasaziak eta geho jodial buruak indagero hori harra da. Erdia baino gehi gezurra, baina, bueno, egi bezala bizile ez da. Literatura. Azkeneko apokalizi nao egingo dut. Oso azkar kontatuko dut, eta ondorioak zuek atera. Zian nengoen egun batian, sentitu nun kantua, hiri osoan entzutezan kantua, eta behiratu nun lehiotik, eta ikusi nun argitasun bat, esan nuna, hortzeok Mendizorrotza. Orduan beraz, honek esan nahi dik, gaur Alabesek egitea gaur lehen dibizioa kategoria pasatzeko aukera zian da, honek esan nahi dik, pasa egin dela. Orduan, hain zuzen ere, sortzaile bat nola, sortzailea da danan morroi. Eta orduan ni pensatu nuen, ikusin barra zeo gauz, egunen batean egin eszena bat jarri behar diat olakoa, eta oso ondetorriko zaiak ikustia. Eta orduan joan egin nintzen Mendizorrotza. Harrigarria zen, zenbat argi foko guztiak, jokalariak, pozarren, beumeekin, korrika, soka saltuan, ez dakiz, harrigarria, eta benetan, pozua negana etorri izan, ordu arte nintzen batera Alabesekoa, oain pixkatzen. Eta hori izan zen egun hortan, eta pesatu nuen, bueno, ze gauza, benetan, bihotzak esan zen joan neburu bai, ire, batzutan, pasaitea, apokaliptikoa izaten, bueno, holako gauza. Handikan, egun eta hartu nuen egunkaria, eta irakurri nuen. Alabesen entrenatzaileak bota egin dute. Handikan, aste betean, Alabeseko jokalari guztiak batezik bota egin dituzte. Eta erabat berritu du. Eta pensatu nuen, bueno, markatu ideologia, pensatu nuen, kapitalismoa. Osea, erabili dute, hauk, trapu bezala, kafetera bezala erabili dute, trapu zarra bezala, zuku batea eta ez, horrez dago, ez bihotzik, ez humanitatei, ni pensatzen nuen, horroko jokalari izango gani, zein gonuen. Eta astakerik pensatzen nuen. Iruditu zitzaidan, benetan bada enpresatua. 58 urte dituzu, zure lana oitabikoa bingo, eta zu kalera. Osea, benetan da logika bat, eta hori da nik bizi izan dagoa, benetan Alabesena alaxe izan zen, eta alaxe izan da. Noski, hain diru gehiera bazte bet, esango gue, bueno, erresultaduak, ez? Bueno, vale, erresultaduen atzetikan ibiltzea da logika bat baita ere, beste gauza batzu badaude. Hori, zer gehiago zena. Zaki beste norbaitek, bestela erretransmisioaria, ez? Nahi baztu, Bernardo, zure erretransmisioak inbokatu. Bueno, hau, barkatu bain aldana ingo dugu, Da, poema bat idatzi nuen. Titula du Carrusel Deportivo. Eta, bueno, barkatu, enuke egin behar, baina ingo dut. Da, Carrusel Deportivo, da, badu historia bat, ikusture zure galderari erantzuna da, alde batean, nola erabili, kirola, eta, bueno, markatu. Carrusel Deportivo. Ze bero, jaunak, igande arratsalde honetan, ze bero, jaunak, hobeto esan da jaun Andriak, ze bero, 30 gradu, eta zein ditugu piztinaren inguruan igande arratsalde honetan, betiko boskatuak ditugu, Isis, Gorki, Momo, Hector, eta Fifi, eta jaunak, Jan Andriak, hobeto esan da, boskatuak belar dilan, lo daude tripaz gora, denak lo,
Jaun Andriak, hola ezin da ezer irabazi, boskatu eta bostak lo piztina ondoko belardian etzan da, baina altxa da Isis, ia zer egiten duen Isisek, ez du ezer egiten Jaun Andriak hobeto esan da, ez du ezer egiten, pena da, baina esperantza ez da galtzen, azkena da esperantza galtzia, eta gorki dut goguan, gorki mugitu egin da, gorkik mugitu egin du eskubako hanka, beti gora, baina ez. Goitik bera dator berriro hanka hori eta hola ezin da. Ikus dezagun orain zer egiten duen Hektorrek, txanda hartu jota gorkiri. Hektorrek beltzak ditu aurreko hankak, atzekoak txuriak. Ondo baliatzen da hanka guztiekin eta batez ere beltzekin. Eta Jaun Andriak hobeto esan da, ahoa zabaltzen du Hektorrek, eta horrela ezin da. Baina badirudi orain Momok zerbait egin nahi duela, eta bai, Jauna, Momo altza eginda. Kostata, baina altza eginda, eta badoa aurrera, burua altzatzen du, kide bat, ote duen hurbil, ondo kokatuta, eta zepena, Isis ez da esnatzen, zepena, eta gorki ere. Ez, eta Fifik berriz, Fifik belarretara botatako trapuzar bat ematen du Fifi, nork ekarri zuen Fifi talde honeta. Eta zergatik, nundik, baina kontuz, erne, hor dago Momo aurrera doa Jaun Andriak, hobeto esan da, erabakita dago Momo, motibatuta, itxuraz badaki nola jokatu, zeharkatu du belardia, ez dauka inor bera aurrian, badoa, Momo, badoa, Jaun Andreok, ze pena, Momo piztinara erori da, bakarrik. Zegoenean erori da Jaunak, aukera guztia zeuzkan eta piztinara erori da Momo. Baina Momo nola egin duzu hori, nola galdu duzu aukera hori. Eta ze talde klase da hau, Jaunak, Jaun Andriak eta hola ezin da, jarrera honekin ezin da. Eta hau beru, Jauna, ze beru egiten du Jaun Andriak. Egan derratzalde honetan. Seguro. Beste bateko hobetu irakurriko luke, baina. Futbolaren erabilera. Bueno, honekin bukatuko dugu, mila esker etortzeagatik. Ez dakit Iñaki zerbait esateko gehiago. Beste txalo bat, mesedez. Eta, eskerrik asko denei etortzeagatik.